Ni dispertsioa salatzen dut. Gaixotasun larria duten presoen egoera salatzen dut. Salatzen dut amatasun eta aitatasun eskubideen urraketa. Osasun psikiko zein organiko larrian dauden preso politikoen egoera salatzen dut. Andre Bizono lantzen ditugun gizabalore etikoen bortzatze krudela eta perversoa delako. Gere salatzen dut. Salatzen dut, maititugunak oso urrun ditugula. Eskubide urraketa salatzen dut. Bueno, a ver, azkar bukatzen da nizori jau, egia beti hortan gaude, betke hortan gaude, eta hemen inor ez da moitzen, eta inor ez dut zerretzaten, eta hor gaude, barrenen da, gu gaude zain. Kaixurik dauden presoak kartzelan egotea salatzen dut. Nik ere dispertsioa salatzen dut. Dispertsioa salatzen dut. Herri honetan dagoen egoera zaspertuta gaudela batzuk eta hori salatzen dut eta horri aurre egiteko ba, presoak kalera eta amnistia osoa. Nik ere salatzen dut noski euskal presoen eskubideak ez direla respetatzen, euren legea ere ez dute betetzen eta ba, legea urratze dute eta eskubideak ez dituzte betetzen ez dutelako nahi bakea eta askatasuna biak batera onartzenik. Isolamendua salatzen dut. Nik inora ez gara matzan, mendeku goxe honekin jarraitzeak zentzurik ez daukalako, salatzen dut. Nik larriki gaixorik dauden presoen egoera salatzen dut. Presoen eskubide urraketa salatzen dut. Salatzen da dispertsioa, eragiten dituen kalte ekonomiko, fisiko eta emozionalarentzako. Amatasun eta aitatasun urraketa salatzen dut. Nik ere salatzen dut. Iheslariekiko jazarpena salatzen dut. Errefuxiatuak etxean, Euskadira, etor daitezela nahi dut. Nei iruditzen zait, konpontzeko garaia daula. Dana lagun behartegu, lan hortan animatu, gu etxeantakoa gauden bezala. Dispertsioa salatzen dut. Zigorraren luzapena salatzen dut. Nik ere isolamendua salatzen dut. Larri gaixoik dauden presoa, kalera, amnistia osoa. Ni dispertsioa salatzen dut. Okainan bekainak berriz, estamos bat eta...